Jakina da gaur egun daramagun ekoizpen eta kontsumo erritmoak gure baliabide naturalen muga gainditzen duela. 2018an egindako ikerketa batzuen arabera, mundu mailako beharrak asetzeko 1,75 planeta behar ditugu. 2050 urterako 2,5 beharko ditugula aurreikusten da. Kontsumo arduragabe honen adierazgarri dira hurrengo datu hauek. Urtero ekoizten diren elikai guztien erena, 1.300 milioi tona gutxi gorabehera, zakarrontzietan usteltzen da edota hondatu egiten da, bilketa eta garraio praktika txarren ondorioz. Etxeko energiak munduko energiaren 29% kontsumitzen du. Ura etengabe kutsatzen ari gara, naturak garbitu eta berziklatu dezakena baino azkarrago. Datu hauek ikusita, esan beharrik ez dago egoera jasanezina dela eta denok hartu beharko genukela ardura ekoizpen eta kontsumo arduratsuago bat izateko. Baina, nola? Lehenik eta behin, enpresek interes berezia jarri beharko lukete ekoizpen bide arduratsuetan. Bai enpresa beraren onerako, baita bezerren onerako ere. Kontsumo eta bizimodu iraunkorra sustatu beharko lukete eta gaur egun kontrako joera egon ohi da. Honen adibide garbia da obsoleszentzia programada delakoa. Horrez gain, hondakinen kudeaketa zuzena eta kutsadura ahalik eta neurri handienean ekiditeak komeniko litzateke. Eta kontsumitzaile bezala, kasu horretan, 2 neurri nagusi aipatu ditzakegu. Batetik, hondakinak ahalik eta gehien murriztea. Badira, gai honetan geroz eta kontzientziatuagoak daudenak, eta zero waste mugimendua da horren erakusle. Bestetik, gure erosketak modu arduratsuago batean egitea, ez modu impultsibo batean dende handiek bultzatzen diguten bezala, moda munduan batez ere.